diputatu nagusia, gizarte politikarako diputatu anderea, Gipuzkoako Foru Aldundiko sail desberdinetako diputatu andere gizonak, atsegiko presidenteak, voluntarioak, urkoa eta gainontzeko voluntarioak eta ordezkariak ongietorriak izan zaitezte 2017 urteko Gipuzkoa voluntaritza sarira. Sari honekin, beste behin ere argi geratzea Gipuzkoa solidarioa dela oso, eta gaurko egun honetan voluntarioek, zuetariko askok, egiten duzuten lana goraipatu eta azpimarratu nahi dugu. Gipuzkoako Foru Aldundiak duela 23 urte sortu zuen honako sari hau, Gipuzkoa solidarioa delako saria, voluntaritzaren saria, Gipuzkoako 3. sektorea osatzen duten pertsona eta erakundeek egiten duten lana goraipatzeko eta aditzera ematera. El Premio Voluntariado Guipuzcoano se creó hace 23 años por la Diputación Foral de Guipúzcoa y tiene como objetivo, como no, reconocer la labor y el desempeño que realizan los voluntarios y voluntarias de diferentes colectivos, asociaciones de Guipúzcoa. Voluntarios y voluntarias que en todo momento están trabajando de forma altruista en pro de esas personas que en muchos de los casos son personas desfavorecidas y lo que quieren es pues, la integración de todas ellas a nivel social. Hain zuzen ere, aurtengo sariei dagokionez, 3 elkarte desberdinetako voluntarioek hautagai izan dira, eta honakoak izan dira. Alde batetik, Uliako Bizilagunen elkarteko Uliako Lore Baratzak proiektuaren voluntarioak, bigarrenik Gurutzegorriko voluntarioa den Enrique Sánchez Larrañaga, eta azkenik Atzegi, adimen urriko pertsonen aldeko Gipuzkoako elkarteko voluntarioen taldea. Eta noski epaimai bat ere osatu eginda aurten. El jurado ha estado compuesto, como en ediciones anteriores, por voluntarios y voluntarias de los diferentes colectivos y asociaciones de Guipúzcoa. Honako elkartetako voluntarioek osatu dute 2017 urteko voluntaritzo sariaren epaimaia. Urkoa Fundazioko ordezkaria, Arribeltza IESaren aurkako elkarteko ordezkaria, Asociación Guipuzcoana de Epilepsiako ordezkaria, Camelamos Adikerar elkarteko ordezkaria, Jatorkin Pro Emigrantes elkarteko ordezkaria, Eskide Eskolako ordezkaria, Generitasun Neuromuskularren elkarteko ordezkaria, Afagi, Alzheimer Gipuzkoako elkarteko ordezkaria eta azkenik de drogak eragindakoen elkarteko ordezkaria. Horiek guztiei gure eskerrik beroenak eman behar dizkizuegu, urtez urte egiten duzuten lanengatik eta aurtengo epaimaian parte hartu izanagatik. Eta orain, ongietorri beroena emango dizue, gizarte politikarako diputatua den Maite Peñari hitza emango diot, le voy a ceder la palabra a la diputada de Política Social, Maite Peña. Diputatu nagusia, batzar nagusietako presidentea, gainontzeko agintariak, atzegiko lagunok, etorri zareten guztioi, arratsaldeon. Benetan pozgarria da hainbeste lagun etorri izanaz. Gaurkoan sari berezi bat emango dugu, hain zuzen Gipuzkoako voluntariotza saria, sari bitxia. Zeren eta epaimaia voluntarioek osatzen bai dute eta beraiek erabakitzen dute nori eman saria. Horrek zalantzari gabe balio erantsia ematen dio. Aurten epaimaiak erabaki du Gipuzkoako voluntariotza saria atzegiko voluntarioentzat izatea, lan aparta egiten duzuelako desgaitasun intelektuala duten pertsonen bizikalitatea hobetzen eta gizarte bizitzan parte hartu dezaten. Somos casi 10.000 atzegizales, sois ya 300 voluntarios y voluntarias dispuestas a entregar vuestro tiempo y vuestro cariño también para ayudar, para acompañar a personas con discapacidad intelectual. Todos los años en el Teatro Principal tengo la misma sensación abrumadora cuando una tras otra proyectáis todas las actividades que realizáis
a lo largo del año, ¿no? Son innumerables, pero en todas hay algo en común, ¿no? La complicidad y la sonrisa. La sonrisa que vemos en la cara de las personas voluntarias, de las familias y también de los usuarios. Mila esker benetan eta mila esker nola ez Atzegiri, zuen aleginak egiten du posible hau guztia. Zuei esker Gipuzkoa aberatsagoa da, solidarioagoa eta inklusiboagoa. Bueno, jarraian bideo bat ikusiko dugu, bertan voluntarioek eta atzegikideek beraien esperientziak kontatuko dizkigute, seguro nago gustatuko zaizula. Mila esker. Eskerrik asko bihotzez a todos los voluntarios de Atzegi. Voluntarioak Atzegira iristen dira askotan beraien lagun batek, senide batek, ezagun batek honen inguruan hitz egin dielako. Azken garaian, Atzegi Experience kanpainaren bitartez ere jende asko iristen ari da. Eta guk harrera egiten diegu, azaltzen diegu pixka bat zerren Atzegi, eta ikusten dugu beraiekin batera ze aukera egon daitezken voluntario bezala parte hartzeko. Yo supe de Atzegi porque una amiga mía estaba dando clases de baile aquí en Atzegi con ellos y lo tenía que dejar, y como yo estaba dando clases de baile en Hernani, me dijo, ¿podrías venir, sustituirme? Y luego, bueno, venga, y probé y aquí estoy. Me he enganchado y vengo todos los días y comparto con ellos mi tiempo libre y muy a gusto. Atzegin berri izan nun, barriako lagun baten bitartez, beha hasi izan voluntario azpeitiko txolartean, da bere esperientzia positibun bitartez, hasi izan ere Atzegiko bidea. Mi experiencia en concreto es, con 17 años, bajamos una cuadrilla de amigos al puerto a ligar. En aquella época se ligaba en bicicleta y a las chicas. Y casualidad, un grupo de 4 o 5 chicas, pues después de estar un rato entrando en la conversación, nos invitaron el domingo a ir a visitar un sitio que solían ir ellas a las tardes y tal. Y bueno, esa fue nuestra primera experiencia. Nos llevaron a la Avenida Navarra, al Club Villamari, y bueno, creo que fue la suerte de aquel primer chispazo en la playa o en el puerto, donde esas chicas nos engatusaron para tener esta gran oportunidad, que creo que ha sido la mía. Conocí a Richard cuando empecé a trabajar en el aula de Sumaldapeta, y era un chico muy especial. Y gracias a Atzegi me propusieron lo de hacer esa especie de tutela voluntaria, y quedamos una vez al mes, viene a nuestra casa a comer, y luego pues nos vamos de paseo, nos vamos al cine alguna vez. Pues a Pablo le conocí en baile. ¿Sí? Nada más empezar, ahí estaba Pablo. Muy con chándal, todos los miércoles y los viernes. Harremanei dagokionean, da niri gehien gustatzen zaidan partea, ez? Voluntarioekin egiten dudan lan honetan, ez? Ikustea ze harreman naturalak eta ze benetako harremanak sortzen dira adimen urritasuna daukaten pertsonen eta voluntarioen artean. Ikusten nun pertsonalki Atzegi jezeala, Atzegi bezalako elkarte baten parte hartu ilez, da hortaz gain baite niretzako aisialdi momentu bada bai txolarte, da oporraldiak, bai beraientzako oporraldea die parte hartzaientzako, baina niretzako ere oporrak dira, zenik ere ondo pasatzen da beraiekin. Tú crees que, ya estás aportando algo, pero que ves que también recibes mucho por parte de esas personas. Desde el mero hecho del cariño, el trato, la forma de ser. Puedo que tenga en el trabajo un mal día o que personalmente no me encuentre bien, y yo llego aquí con ellos y sonrío y me lo paso muy bien. Voluntarioek ni ziur nago, gero beraiek hori beraien inguruan, beraien senideen artean transmititzen dutela. Beraz, modu horretan ere, voluntarioaren bitartez jende askorengana iristen gara, ez? Si un día quedamos a desayunar, otro día quedamos y damos un paseo, pues sí. Ellos, mi entorno, lo que es mi familia y así, o mis amigos o lo que sea, también sí. A veces son parte de esas salidas.
Askotan olako gauzetan parte hartzeko lehenengo arresia beldur pertsonalak izaten dira, azkenean gizarteak sortzen dizkigun beldur horiek, eta horiek deuseztatzeko modurik hoena horrelako elkarte batean parte hartzea dela. Con él aprendí cómo tenía que dirigirme, nunca de frente, siempre mejor a su lado, respetando mucho lo singular que era él, ¿no? Y me ha servido además para estar con otros. Es una experiencia única que te cambia la vida por completo, porque la perspectiva que tienes de la vida, de las cosas pequeñas que no valoras, al final cogen como más peso y ellos son especiales. Orain daukagun erronka berria da, adimen urritasuna daukaten pertsonek ere boluntariotza egin nahi dute. Eta aurretik, bazeuden esperientzia txiki batzuk. Orain, Atzegi Experience kanpainaren bitartez, jendea iristen ari da, adimen urritasuna duena, boluntariotza egiteko gogoz. Yo también soy voluntaria. Ayudo en el Erreka Eguna, en la Humilla y en el Duatrón Txiki. Y hago en el Erreka Eguna, ayudo a recoger basura. En la Humilla depende en el trabajo que me pongan. Y en el Duatrón Txiki a dar los papeles para cada número. Sari bat jasotzea beti da zerbait oso polita, ez? Gu eguneroko lanean murgiluta gaude eta batean, sari bat ematen digute, ez? Guretzat oso pozgarria da, gainera voluntarioei transmititu diegunean sari hau jaso dutela beraiek, oso pozik jarri dira, ez? Sari honen berri orain dela gutxi izan dugu voluntarioak, eta nik behintzat sarian ere izena ikusten dut, baina baita voluntario guztien izena, denon sarioa dela iruditzen zait, eta urte luzeagoetan Atzegik egin duena balorean jartzea iruditzen zait. Atzegi adimen urritasuna duten pertsonekin eta pertsonen alde lan egiten du 1960 urtetik aurrera. Bertan, bideoan ikusi dugun moduan, 300 voluntariok lan egiten dute, 300 voluntariotik gora gainera. Atzegik dituen 44 zentroetan hain zuzen ere. Eta hain zuzen ere, adimen urritasuna duten pertsonak lagundu nahi izan dituzte hasieratik, hauek jaiotzen direnetik, euren azken une arte. Beti ere, pertsonai, urritasuna duten pertsona laguntzaz aparte, beren gurasoei ere laguntza eskaintzen die. Atzegi se constituyó hace 57 años y hoy en día sigue con sus 3 principales objetivos, que es nunca estar solos, tanto a las personas con discapacidad intelectual como sus familiares nunca se tienen que sentir solos, ofrecer oportunidades de desarrollo. Y el tercero de los objetivos es sensibilizar a la sociedad, dar a conocer que las personas con discapacidad intelectual son capaces de hacer todo tipo de trabajo e integrarse en la sociedad. Hori dela eta, eskerrik beroenak noski eman behar dizkiegu, bertan burubelarri egunez egun, urtez urte, lanean diharduten 300 voluntario hoiei guztiei. Hortaz aparte eta bideoan ere ikusi dugun bezala, voluntarioentzako kanpaina berezi bat martxan jarri dute. Aurten, Atzegi Experience, kolore guztietako esperientziak. Hauek kanpaina honetan, gaur egun modan dauden alako kutxa hoiekin parekatu dituzte eta voluntario izatea zerbait atsegina, zerbait divertigarria, zerbait berezia izan daitekela aditzera eman nahi izan dute. Tenemos que subrayar, como no, la campaña que ha emprendido este año Atzegi, una campaña dedicado a los voluntarios, que es Atzegi Experience, experiencia de voluntarios para todos los gustos. Eta orain bai, jaun-andreok, iritsi da unea, saria emateko unea iritsi da, komunitateari zerbitzua, bere konpromisoarengatik, bai desgaitasun intelektuala duten pertsonekin lan eta laguntza eskaintzagatik, en reconocimiento a su servicio a la comunidad, desde su compromiso con las personas con discapacidad intelectual, pero también con su compromiso con el voluntariado, como forma de participación social,
el Premio Voluntariado 2017 aurtengo 2017 urteko voluntaritza saria atzegiko voluntarioentzat da. Eta saria emateko diputatu nagusia Markel Olanok jauna emango die eta berarekin Maite Peñak gizarte politikarako diputatuak, txalo bat, beraientzat. Eta saria jasoko dutenak izango dira alde batetik atzegiko presidentea, Josean Indoeta, hortxe dugu. Eta atzegiko, noski, beren lana goraipatzen delako atzegiko bi voluntarioak, Laura Paredes eta Ainhoa Michelena. Sebasi ere esango diogu igotzeko, Sebas voluntarioa, desiatzen zegoen ere bai, egiten duen lanarengatik. Atzegiko presidenteari esango diogu eta voluntarioei euren hitzak noski. Bueno, arratsaldeon guztioi, nik kargota bezala utzita bazpan ere, danoi lagunak bezala, lagun talde oso ikaragarria gaude hemen eta eskerrik asko hemen gurekin izategatik. Esango nuke, bueno, batzutan izan dugu aukera goraipen hau egiteko gure voluntarioei, onarpenak jaso dituzte baita gure adimen urritasuna duten pertsonan bidez, baita guraso bezala ere izan dugu aukera atzegin eskutik goraipen hau gure voluntarioei emateko, baina gaur benetan oso pozik aurkitzen gea, atzegin izenean, eta baita ere oso harro, porque Gipuzkoarra izategatik, zeren momentu honetan gaurko saria onartzen dugu Gipuzkoa osoaren izenean. Eskerrik asko beraz, Gipuzkoako Foru Aldundiari sari hau gure izenean o gure voluntarioi emateagatik. Eta baita eskertu gure voluntarioak egiten duen lanagatik. Beraien laguntzari esker, zenbat gauza eta gauza, beste modu baten ezin egiteko modun aurkitzen dienak egiten dituztelako. Por una parte, ayudan, colaboran para que las personas con discapacidad intelectual tengan la oportunidad de participar en la sociedad, de mejorar su participación y de encontrarse más integradas en la sociedad. Como no, también a las familias, de manera que a los padres nos ayudan a tener nuestra vida familiar, conciliación familiar y de alguna manera poder descansar y volver a retomar nuestro día a día de la mejor manera posible. Y por supuesto también colaboran en ese camino a la inclusión de la sociedad, que sin su colaboración sería bastante más difícil. Beraz, esango nuke, benetan, voluntarioei maite zaitugula eta bihotz-bihotzez eskerrik asko. Eta orain, bi voluntario atzekikoak, Ainhoa eta Sebasen hitzak aituko ditugu. Arratsaldeon, buenas tardes a todos. En nombre de todas las personas que realizamos labores de voluntariado en Atzegi, pues quiero agradecer este premio a la Diputación Foral de Guipúzcoa
y deciros que realmente lo recibimos con mucha ilusión. Y, por supuesto, queremos felicitar también a Atsegi y agradecer la oportunidad que nos brinda de contribuir, en la medida de nuestras posibilidades, a la gran labor social que desarrolla. Quiero decir también que para nosotros la experiencia de voluntariado en Atsegi es diferente por muchos motivos. Y es que es una experiencia en la que enseguida te das cuenta de que los roles clásicos de voluntario o usuario pierden sentido para integrarte en un verdadero grupo de amigas y amigos. Esperamos que este premio pueda servir para visibilizar aún más la labor de Atsegi y para animar a otras personas a acercarse a nosotros, porque no se van a arrepentir. Encontrarán su papel, un papel adecuado a sus circunstancias, y encontrarán una experiencia diferente y especial, que sacará de ellos lo mejor de sí mismos. Pues muchas gracias de nuevo a la Diputación Foral de Guipúzcoa y enhorabuena, Atsegi. Eskerrik asko. Bueno, nik uste dut lehenengo eskerrak eman, bai, alde batetik diputazioaren nik uste dut bai Atsegiren izenean eta baita voluntario guztien izenean, ez? Hemen oraintxe bertan bi voluntario gaude, baina hemendikan desente gaude Atsegikoak eta zuei ere alde batetik zorionak, hemen nik hitz egiten, baina dena gaudela hemen. Niretzako garrantzitsua da administrazioaren sari hau batez ere voluntariotza ikustarazteko, ez? Gaur egun, lehen komentatu dugun bezala, gehiago ikusten dira gure gizartean arlo txarrak, arlo onak, baino sare sozialetan gizartean gehiago ikusten dira talde batzuk jotzen, beste batzuk bullyinga, horrelako arlo txarrak, eta alde hauek ez dira inbeste ikustarazten. Eta garrantzitsua iruditzen zait fokoa alderdi hon hauetan edo ekintza hon hauetan jartzea, jendeak ekintza hon ugari daudela ikusteko eta horretara bultzatzeko. Gure kasuan pixka bat egiten dugu, baina pixka bat hori ikustarazten baldin badegu, gehiago bultzatuko dugu jendea hori egitera eta horretara. Horretarako garrantzitsua iruditu zait bat alde batetikan zoriontzekoa dela Atsegiko kanpaina, ez? Adimen urritasunean baino voluntariozan eta ekimen hauetan jarri dutelako eta horrela sentsibilizatzen dute pertsona bakoitzak zer egin dezakegun. Nire kasuan voluntariotza sartu nintzen emateko, baina seguru nago hemengo askok eta badakit baietz gehiago eman baino askoz ere gehiago jaso egin degula. Eta hori azpimarratzekoa, eta norbait zalantzan baldin badago, voluntariotza egin ala ez, nik benetan animatzen dut mundu guztia voluntariotzara egiteko. Naiz lanean egon edo ez lanean egon, bakoitzak zerbait eman dezakegulako. Eta emate horrekin gauza asko aldatu ditzazkegulako. Orduan, ez direla damutuko, eta zuei eskerrak eta gehiago ikustarazten ditugun horrelako gauzak benetan Gipuzkoa gehiago sentsibilizatzeko eta solidarioa izateko. Eta mi esker, denoi. Eskerrik asko Atsegiko voluntarioei eta kontutan hartzeko beraiek esan dituzten hitzak. Benetan hunkigarriak eta beren mezua hortxe gelitzen da, ea jende askoak hartzen duen. Eta sari berezi honekin jarraituz, noski, orain musikari egingo dugu tartea. Gainera, musikari berezi bat badugu gure artean. Tenemos, voy a decirles yo, un pequeño compositor, un bertsolari. Así que él está nervioso, yo les voy a pedir que la arropemos con un fuerte aplauso y le vamos a dar la bienvenida. Ongieto Riberoen emango diogu. Venga, Ander Alberdiri. Venga, Ander. Torri. Beak abestuko digun bertsoa, bihotz izan da, berak espresuki idatzi duena, sortu duena, eta doinua, zuek ere azken parrafo horretan posible zutelako errepikatzea, doinua da Arratsaldeon eta musu bat. Beraz, ordu artista handia, Ander Alberdi, bea prest dagoenean, prest? Venga, animo. Bolondresekin egiten du
nahi arte bat itzala. Aseran lagun ninen da orain, familia bat garela. Gutariko bat izan nahi dunak, jakin behar du horrela. Bere biziko esperientzia bizitzeko aukera dela. Bere biziko esperientzia bizitzeko aukera dela. Familia eder, honen partaide dira maika bolondrez, azpimarratu nahi ditudanak, itzalean utzi ordez. Gure bizitzak margotzeagatik, zoriontasun kolorez, txalo bero bat zuentzat eta mila esker bihotz bihotzez. Txalo bero bat zuentzat eta mila esker bihotz bihotzez. Hau artista, zoragarria esaten izuen, gaina berak egindako bertsoa, bihotzetik ateratako bertsoak hain zuzen ere, egun honi begira beak sortu dituenak. Eta musikarekin, ekin diogu, ja behin saria eman osteko ekitaldi honi, eta ondoren dantzarekin jarraituko dugu. Hain zuzen ere, dantza garaikidearekin. Berdini dantza taldearen ikuskizun txiki bat ikusteko parada izango dugu jarraian. El grupo de danzas contemporáneos Berdini Danza Taldea trabaja para el desarrollo e integración de las personas con discapacidad. Gracias a la danza, lo que pretenden es dar a conocer a ese colectivo y, cómo no, vamos a aplaudirles porque están muy nerviosos ellos también. Y a través de la danza, luchar por la desaparición de los obstáculos en el desarrollo de estas personas. Beraiek eskainiko diguten dantza, hain zuzen ere, gaitasunaren iraultza, ikuskizunaren zatitxo txiki bat. Eta hemen, eszenatokian, Aitor Manterola eta bere irakaslea Isabel Berdini.
Eskerrik asko Berdini dantza taldeko bi dantzariei, Aitor Manterola eta Isabel Berdiniri. Eta jarraian hitza Gipuzkoako diputatu nagusiari Markel Olano jaunari emango diot. Le voy a ceder la palabra al diputado general de Gipuzkoa, Markel Olano, nahi duzunean. Arratsalde on guztioi, eta lehenik eta baina eskerrik asko, gure etxera etorri zaretelako, guztion, Gipuzkoar guztion etxea da honetara. Eta hasteko noski atzegiko bolondrez voluntario guztiei zorionak, benetan ondo merezia daukazulako golko saria, eta hemendik aurrera zuek eta beste asko egiteko lana behar dan bezala rekonozitzeko, eta gizartean aurrean balioan jartzeko balio beza gaurko sari honek. Nik mailu batekin hiltze bati bezala behin eta berriro ematen diote ideia bati, eta da guk gizarte politiketan Gipuzkoan eredua daukagula, gauzak egiteko modua daukagula. Gauzeka egiteko modu horretan protagonista nagusiak dira elkarteak, dira atzegi bezalako elkarteak, eta atzetik noski voluntarioak, milaka eta milaka voluntario. Eta azkenean sistemak funtzionatzen du, ereduak funtzionatzen du elkarlan badagoelako, alde batetik administrazio publikoa eta beste batetik hirugarren sektorea. Eta hirugarren sektore horrek izugarrizko ahalmena dauka berrikuntzarako, izugarrizko ahalmena dauka proposamen berriak egiteko oso dinamikoa da, eta horrek ekartzen dio izugarrizko aukera hobetzeko gizarte osoari eta baita administrazio publikoari. Beraz, ez da bakarrik lan bat egiten duela, ezik azkenean eredu bat lantzen du hirugarren sektore horrek Gipuzkoan, eta eredugarri bihurtzen da gure inguruan eta baita ere nazioarte ikuspegitik. Eredu horretan elkarlan badago eta elkarlan horrekin aurrera jarraitu beharra daukagu. Gizartea etengabe hobetzen elkarrekin jarraitu behar dugulako. Nik esan behar dauka baita ere, musutruk egindako lana dela voluntarioena. Eta elkarteak direla gehienak, gehiengo oso zabal bat, irabazi asmorik gabekoak. Beraz, publikoak ez direlako, elkarteak ezin dira esan pribatua direnik, edo sistema pribatukoa direnik. Nik esango nuke, gizarteen alde musutruk lan egiten duten irabazi asmorik gabeko elkarteak edukitzea, seguronez Gipuzkoan daukagun altxorrik importantena dela. Eta hori rekonozitzea oso importantea da, eta guk erakunde publikoak egiten duguna da, kolaboratu, lagundu, baina protagonista nagusiak gizarte politiketan, esan beharra dauko behin eta berriro, dira atzegi bezalako elkarteak. Maitek esaten zuen, eta niretzako oso importantea da, sari honek daukan meritu nagusia da, elkarteak eurek emate dutela saria. Ez duela foru aldundiak ematen, baizik elkarteak eurek osatzen duten tribunal batek ematen duela saria. Eta horrek balio bikoitza daukan ere ustez. Voluntario sare honekin, eta sari honekin, egiten dena da balioan ipini, justo atzegiko voluntarioen balio nagusiak. Eta lehenago aipatzen ziren, hitzaldietan, bideoetan, behin eta berriro aipatzen da, ez? Alde batetik, ekarri bizitza bat, konbibentzia bat martxan jartzen da, ez? Egoten da. Baina hor egoten da gertutasun bat, egoten da afektu bat, egoten da maitasun bat. Eta hori ez da erosten. Horrek ez dauka dirurik, ez daukozu hori ordaintzeko. Eta niretzako bintzat gaur hori behin eta berriro, atzegiko voluntario behin eta berriro adierazi duten kontu bada. Ez dugu ahaztu behar, Gipuzkoan, gutxo gara bera, inskribituak, 4.500 elkarte daudela. Beraz, sare horrek, izugarrizko kapazitatea ematen dio gure lurraldeari, elkartasun hori joratzeko. Izan liteke gizarte politiketan, izan liteke kulturan, kirolean, ehundaka eta ehundaka elkartea dauzkagu, eta milaka bolondrez dauzkagu. Eta horrek markatzen du gure nortasuna, Gipuzkoar bezala. Eta nik usteet, arro egoteko motiboik importantena guretzako Gipuzkoar bezala, justu hori dela. Altzegiri, esan baita ere, atzegiren inguruan, 1960 hasi zenetik, 57 urte ja, pasa dira, kontabilidadea onkor ez balin badut egin, eta adimen urritasuna duten pertsonen alde eta euren familien alde egindan lan horrek izugarrizko trajektoria dauka. Aurrera oso importanteak eman dira, eta bihurtu da, gu foru aldundi bezala gizarte politiketan daukagun aliaturik importantenetako bat, desgaitasun arlo horretan. Eta atzean, lehenago aipatu da, 300 bolondrez o voluntari baino gehiago zaudete. Eta gaurkoan, atzegirekin batera, batez ere, rekonozitzen dena da zuen lana.
Yo creo que cuando hablamos del voluntariado, en Guipúzcoa tenemos la capacidad de autoorganizarnos. Seguramente cuando vinieron mal dadas no tuvimos otro remedio, pero es cierto que hemos sabido encauzar en el territorio el voluntariado, hemos sabido estructurarlo y organizarlo mediante el tejido asociativo. Luego, el voluntariado y el tejido asociativo son dos caras de la misma moneda. Es la capacidad que hemos tenido en Guipúzcoa, especialmente en Guipúzcoa, de organizarnos y de encauzar, estructurar, organizar ese voluntariado. Yo creo que lo que hace eso precisamente es cambiar la vida de miles de personas. Antes escuchábamos un testimonio, ¿no? No es que hagas un bien con tu tarea, sino lo que estás haciendo es transformarte personalmente y cambia tu vida, y a mejor. Hay una frase de Mahatma Gandhi, que es la que voy a utilizar para finalizar mis palabras, que yo creo que reflejan perfectamente esas ideas, esta última idea que acabo de referir. Es la siguiente frase: la mejor manera de encontrarse a sí mismo es perdiéndose a sí mismo en el servicio a otros. Yo creo que es una frase redonda que refleja lo que están haciendo hoy miles de personas en el territorio de Guipúzcoa. Y yo creo que es el momento, orain da unea, guztiok rekonozitzeko, Gipuzkoar erakunde nagusia den foralduen ikuspegitik, baina Gipuzkoar osoen izenean. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Markel Olano, diputatu nagusi jauna. Eta orain, leheno argazkia atezue, baina eskatuko izue mesedez, Maite, eta Olano jauna mesedez, holtzara igotzea, eta baita ere atzegiko ordezkariak, presidenteak mesedez, holtzara igo argazki hoi ateratzeko, voluntarioak ere bai, posible zue, Bukaeran egingo dugu voluntario guztiekin argazkia. Badakit desiatzen zaudet eta. Eskerrik asko. Hala. Bueno, badirudi argazkiatan dutela. Venga, animatuko ditugu atzegiko voluntarioak. Venga. Gaur zuen eguna delata. Aipatzen genuen bezala, atsegik 300 voluntariotik gora ditu, guztiak ez dira etorri, noski, baina hementzen dugu voluntarioen lekuko diren lagun hauek. Listo? Venga, eskerrik asko.